zela dakotzu gaur? Ondio eskaixa, esnatzeko pres, baina, bueno, goguakin. Alain, azkeneko kafetxua? Bai, azkena. Bigarrena, gaurko bigarrena. Urduri? Pues, lasai. Ingo gogu, disfrutako gogu eta gaiagoko ba. Urduri nago gain beti bezala, karrera hasi aurretik bakizu. Nerviok eta ez daki nola dan rekorridoa. Ez oso, ezagutzen? Ez, bueno, inguru ezautzen dut, baino aloinan ez naizeo inoiz. Ze asmokin ekait? Otsu gauz. Karrera politxea, organizazio oso nagaz, inguru itxelak eta gogotsu gauz, bai. Azkeneko ukitutxua geroko? Bueno, bai, bierko dut, azkenengoak, lehenengokoak eta gerokoak bierko, ez, hau gogorra izango da eta bierko dana. Goguakin gaurko? Euskal Herrien korridu bari karrera ba, da mintillu eta kriston goguaz. Baina zuk ezagutzen duzu hau? Bai, ganera oso proia karreri eta goguaz nauz horrekoen akortan da sankako historia bat ez nabelain bidamoluen eta goguek, kriston goguek bai. Etxekuok bentajiak jokatzen duzu, ez? Ezagutzen duzu ibilbidea hori aldekoa da edo batzutan kontra? Bai, berez aldekoa da, baina oso gaizki balmazoiaz kontra be aldotzu din. Zenean bakitzulako harri bakoitza nun dauen eta zema geldiketa saltzen. Txalo bero bat gari baino zen omenez, aurrezkua. Kapela eta opariak baino zen etxekoei. Animo lasterkariak, Horra Aloñako deabrua irteera emateko gertu goizeko 9:00 puntuan hasi zuten lasterketa, 218 lagunek hasi zuten lasterketa hori. Ikusi dugu aurretik, korrika hasi aurretik, otsailean hil zen Gari Bañosi egindako omenaldia, eta diogun moduan horren ostean abiatu ziren korrikalariak Oñatiko Foruen plazatik temperatura epelarekin. Temperatura epela, behan plazan Oñatin bertan, Aloñako tontorrean, giroa erabat ezberdina zelako. Horra Urtiagaingo irudiak, 5. kilometroa, aurretik ordurako lehenengo postuan Aitor Ajuria, Imanol Goñi, Beñat Etxabe eta Jokin Etxabe besteak beste oso gainean, eta emakumezkotan aurrea hartuta segituan ikusiko dugu Oiana Azkorbe Beitia. Behetik gorako bidean, diogun moduan Azkorbe Beitiak Abadinokoak aurrea hartu zuen eta atzetik etorri ziren Ainara Uribarri eta Malen Osa, biak oñatiarrak, biak podiumean, podium historikoa, diogun moduan Aloñako igoeran sekula ere ez ditugulako herriko bi emakumezko podiumean ikusi. Horra Azkorbe Beitia, diogun moduan besteak beste Argider Izastirekin, emakumezkoen artean Urtiagainen 5. kilometro horretan aurreko postuetan eta Uribarrik eta Osak atzetik gertuan elkarrekin egin zuten igoera guztia. Osak aitortu zuen lasterketa maileran ez zuela aurre ikusten horren azkar irtengo zirenik, baina estutzea erabaki zuen eta ondoren indarrak neurtzea. Horra Aloñako tontorra 8. kilometroa horretzen giro, ez behintzat lasterkariak animatzen egoteko, korrikalariendako berriz, giro aparta korrika egiteko. Horra Ajuria lehenengo postuan, Otxandioarrak 50 minutu eta 59 segundu behar izan zituen Aloñara igotzeko, 26 segundu gehiago erabili zituen Eako Imanol Goñik eta minutu eta 15 segundu Etxabe Anaiek. Horre Beñatek aurrea hartu zuen, baina oso tarte txikia 10 segundu baino ez. Bergararrek indarrak neurtzeko erabaki hartu zuten, ez zuten aurreko bien borroka horretan sartu gura izan, Ajuriak baina ondo neurtu zituen indarrak eta bakarrik egin zuen lasterketa guztia. Ondoren Bergararrek harrapatu egin zuten Goñi naiz eta helmugan Eakoak aurrea hartu zuen. Borroka polita izan zen horren beste podiumeko postuengatik izan ere. Ajuriak nagusitasunez irabazi zuen 3 minutu eta 57 segunduko aldearekin, baina bigarrenaren eta hirugarrenaren artean 30-40 segunduko aldea baino etzen egon.
Eta horra emakumezkoen arteko borroka, horra lehenengo ordezkaria Aloinako tontorrera iristen. Azkorre beitea izan zen bakarra, ordu betetik jeitsizena 59 minutu eta 23 segunduan egin zuen Abadinokoak igoera, horra Ainara Urrutia ondoren 3. sailkatu zena, lehenago ikusi dugu Malen Osa 8 segundu azkarrago. Iritsi zen tontorrera eta horra Nerea Amilibia beste nabarmentzeko moduko korrikalaria. Aiako lasterkarian lehenengoa izan zen veteranoen emakumezkoen kategorian. Goazen bada lasterketa burura, lehenengo sailkatua Aitor Ajuria Irudiotan, ordurako akaitzeko tontorra gaindituta 2 minutuko abantaila bai, Arriurdineko aldapan, ibilbideko 11. kilometroa, eta diogun moduan 2 minutu eta 10 segundura zeukan Imanol Goñi, baina Juriak berak lasterketa amaieran aitortu moduan behelaino horrek abantaila eman zion atzekoek erreferentziak erabat galduta zituztelako, ezin aurreratu Ajuria non zijoan, eta hori lehenengo sailkatuak bikain baliatu zuen. Horra urrengo 3 korrikalariak podiumeko borroka zegoen 3 lasterkari horien artean, Etxabe Anaiak batetik, Imanol Goñi bestetik, Goñik aurre hartu zuen Aloinan, baina ordurako Etxabe Anaiek atzetik aurrerako bidea eginda harrapatu egin zuten Aiakoa, eta pare bat minutu atzerago batetik Odei Samaniego 5. sailkatu zen. Sestaoko Mutila eta borroka horretan Ekaitz Lejartzegi ondoren 8. sailkatu zena. Eta jarraian Artzanburuko Maldara ingo dugu Eskistako Anoa postutik aurrera herri mailako lasterkariekin. A ver, contado. ¿Cómo se manda? ¿Eh? ¿Ondo zoiaz? Bai, ondo. Bai? Eskema, tapio gara eta... Zer, lehenengo dixea? Bai? Ah, sensazio honekin, ose? Bai. Bai. A ver, metan. A ver, zer? Bai. Zemo zoiaz, ondo? Bai, ondo. Zesa, antolakuntza eta parte hartzaile. Hartzaburu daño. Ni sinago, Ez da pentsau, bez? Korrika zegoen, zeixo? Bat, fresko eta kasteixara. Bai. Peligroso xamarra. Bai, aputxoa, baina, bueno. Pareja, bate hasi. Oso ondo. Ordura artekoak komentatzeko tarteare hartu zuten batzuek, Oñatiko alkatea ere ikusi dozue irudiotan, diogun moduan herri mailako lasterkariak, Artzanburuko Maldangora, Eskistako Anoa postuan jatekoak eta edatekoak hartu eta gero, oraindik baina, 12. kilometroa baino etzen, 10 kilometro zituzten aurretik, naiz eta ordurako etxeko lanik gogorrenak eginda zituzten. Aurrekoen borroka ostera ere Aitor Ajuria ordurako aurre hartuta 3 minutura ikusi dozue. Imanol Goñi eta Etxabe Anaiak gertu-gertuan. 14. kilometro ordurako jaitsiera teknikoa arriskutsua hor ez da asko behar min hartzeko eta hor ere Sestaoko.
Odei Samanigok etzeukan amore emateko inongo asmorik. Ezin aurrekoen borroka horretan egon, baina gertu-gertuan eta hortxe, Julen Martínez de Estibariz, Oier Elorza, Ekaitz Lejarzegi, Asier Alonso, Jonathan Cuesta eta Jonander Aramburu aurrealdeko batzuk horra Alonso bera. Aurreko 10 arteko borroka hortan sartuta egoteko lanean, eta segituan joango gara emakumezkoen irudiekin ordurako, Osak pare bat minututako abantaila lortua zeukan eta tarte hori mantentzea lortu zuen oñatiarrak atzean gaingainean zeukan Oiana Azkorbebeitia egia zen Azkorbebeitiaren denborekin arazoak izan zituzten antolatzaileek akaitzeko eta eskistako denborak falta zaizkigu baita Hartzanburukoa ere, baina diogun moduan horra Malen Osa lehenengo postua oñatiko lasterketan debutean eta atzetik Azkorbebeitia gaingainean minutu pare batera, baina etzen kapaz izan Abadinokoa oñatiarra harrapatzeko eta 2 minutuko tarte horri eutxizion amaiera arte izan ere 2 ordu 26 minutu eta 23 segunduko denbora egin zuen Malen Osak eta 2 ordu eta 28 minutuko denbora eta 23 segundukoa alegia 2 minutu justu bien artean. Eta horra, Ainara Uribarri beste oñatiar bat, 3. postura igo zen korrikalariak 2 ordu 34 minutu eta 46 segunduko denbora egin zuen. Alegia 6 minutura helmugeratu zen horren bestez lehenengo 2 sailkatuen arteko borroka estua izan zen. Ainara Uribarri ordea 3. postu horretan lasaiago ibili zen ezin aurrekoak harrapatu, baina 4. tarte politera izan zuen 12 minutu atera zizkiolako 4. sailkatu zen Uxoa Irigoieni. Horren bestez, getariar bat podiumetik kanpo, 4. postuan Uxoa Irigoien eta atxabaltar bat 5. Garazi Abasolo sailkatu zelako postu hortan 2 ordu 51 minutu eta 23 segunduko denbora eginda. 6. postuan berriz, korrikalari veterana bat Nerea Amilibiak lasterketa ederra egin zuen, Aiakoa veteranotan lehenengoa eta 2. oñatiarra Edurne Elkoro Iribe veteranotan tarte txikiagatik 4 minutuko tarte agontzen 2 korrikalari horien artean. Aipatu, urrengo Debagoiendarra oñatiko alkatea bere izan zela Izaro Elorzaren lasterketa ere txukuna 10 onenen artean sailkatu zen Elorza. Oso ondo, oso ondo. Oso ondo. Ondo betzak. Bai, oso ondo. Ibeti Zamur. Abainigo, beka, lehanto zezeita, beka. Venga, ondo, venga, 1 kilometro. Venga. Opa, beka. Venga. Apa, Eutzi horri, beka. Apa, oso ondo. Egarte. Apa, beka, ya karretean nauta, beka. 10 minutan plazan, Beka, oso ondo, beka, oso ondo. Eta horra 2 ordu 4 minutu eta 46 segunduko lana eginda Oñatin atzeko kaletik plazarako bidean Aitor Ajuria Elkoro Barrutia Otxandioarra lasterketan lehenengo sailkatu zen, aurretik beste 2 alditan saiatu da, 2etan erretiro hartu behar izan du eta 3. aidanez 3. zer eta lasterketa irabazi. Eta irudiotan 2. postuan Eako Imanol Goñi. 3 minutu eta 47 segundura zela ezagutzen duen gizon honek oñatiko lasterketa buruz ari naiz, baina beste 2 gutxienez irabazi du 2016an Oiana Kortazarrekin batera irabazi zuen lasterketa Eako lasterkariak eta urrengo urtean edo urtebete geroago Maite Maiora eta Imanol Goñi 2017an horiek izan ziren protagonista. Aurten 2. postuarekin konformatu behar eta horra Etxabe anaiak Beñat aurretik Jokin atzetik, euren artean oso diferentzia txikiarekin 21 segunduko aldearekin lasterketa ederra eginda. Bergararrek horra aurreko sailkatuen zorion bezarkada eta horra gizonezkotan podiuma Aitor Ajuria, Imanol Goñi eta Beñat Etxabe. Beste oñatiar bat proba ederra eginda,
Asier Alonso sailkapenean 9. postuan, 2 ordu 12 minutu eta 54 segunduko denborarekin. Eta horra eguneko protagonista. Horra lasterketan izena lehenengo seman eta podiumeko lehenengo koskara igotzea lortu duen Malen Osa. Oñatiarrak tarte batean ez du atzoko eguna ahaztuko, 2 ordu 26 minutu eta 23 segunduko denbora egin zuen Osak herriko lasterketan 2. sailkatu Oiana Azkorbeitia irudiotan 2 minutura eta segituan ikusiko dugu Ainara Uribarri Horra Irribarre batekin 2 ordu 34 minutu eta 56 segunduko denborarekin, alegia 8 minutura helmugan 3. postuan. Horra emakumezkoen podiuma 2021ko edizio honetan. Aurten Aloñako igoeran zeu azkarrena, esan duzu, 3. aldixa zala eta ointxe injozula hobien, hau izan dela hobien injozuna. Bai, 3 alditan etorri naz, 2 alditan retirau nintzen, ja Aloñan ja zinuan gehiago, eta 3. nien ondo urten da, bentset. Eta nun egon da gakua? Aloñako subidan lortuot imano lapur bat atxia iztie, eta gero ja horbe belaino lagundu dozte, ze azkenien esan ikusten aurreti zeukosune eta orduen hor apur bat alna zizen martxau, eta gero ja atope metar arte, eta hortxe. Zeu ondo sentidu zara lasterketan zihar? Bai, oso ondo, aurten, ondo da bizurteten gauza korrika aldetik, así que bentxet oso ondo. Lasterketea beraz, ze petzen xatzu? Ni hau beti esateo, nietxako sorginen lasterketan ostien Euskal Herriko karrea honena da, azkenien benetan mendiko karrerie, dana mendixe, gaina politia hor kresterixueta, eta niretzako 10ko karrerie. Malen Osa, Oñatiarra, eta gaur helmugaratzen lehenengo emakumea, zoriona lehenengo eta behin? Eskerrik asko. Zela joan da lasterketia? Bukari ikusita ondo, baina? Bueno, gogorra izan da. Hasieria batez be, oso agurua hasi gara, nik nire buruan neukana baino bastante agurua hasi gara. Eta pentsot, hobeto oin emun eta geho eutzi. Eta zorionez geho gorputzak ondo erantzun dozt, zeran kantzauta hasi naiz, baina geho pininga gorputza hobera etorri xat. Eta bukaeran injarrak neukan emuteko eta bukaeria asko sufridu duten arren, merezi izan dau emutia. Merezi izan dau, zeu izan zailako, lehenengo emakumea helmugaratzen, lehenengo Oñatiarra gainera, hori lortzen dauena, politia, ez da? Gainera edade honekin nik dela 2 urte amestu benuen iken karrera huitia eta gaur esatu ez da zu lehenengo sartuko nintzen almugan eta sinistu benenengo. Oso pozik, gaina etxekuan artean, jente pila eta animaien da asko emozionen naiz, sartu nahi zenian eta Keatuko esan markauta dagoen hau betirako. Gustoko lasterketia? Bada, bai, oso ederra da, herria politxe, plazie itzela, mendize apartekue, eta ustarketa bikaina, asteburu pasarako. Ni joan zapurtzen denpori bajatzen, ez da lortu, baina 28 betiko denpori dauzuek zentzu urtean posik. Urten epelian urten zai, gero goixan hotz, ez da izalero baten dozuzik hori? Ni oso alienaz, eta goizide guztura. Pasak egon da oso umel busti atxa, orduen labar eta porro bat egon da, atxa egon da peligroso. Nik arue goizen behin baino bien nietzat. Egon dala guztik egon dala uneko, baina bajadi oso ondo, lupetzu barik, eta ez, orokorri rekorrido oso ondo egon da. Ostia, oso politxa, Goixean oso teknikua, egizia esateko oso teknikua. Eta gero, lehenengo partia oso gorra, eta gero, dana bajada, emutekua. Lehenengo aldixia zan? Bai, lehenengo aldixia, hemen Aloñan korritzen daula. Errepikatzeko moduan edo? Bai, oso politxa, entrenauta ondo torri bida, hau itxeko bestela, ostia, oso kantauta bukatze oso. Asko disfrutatu dut eta hori zan helburua. Eta atzenian, 3. postu bat etxian be gustu hartzen da eta oso posik. Bianen denboran sartu nahiz eta jazta. Banekin oso gorra zala eta gaur orguien oso hotza zeon, baina, oso guztu aminik hartu gabe honea jeatzia eta zoragarri nire adinakin, 50 urtekin, gehiago ez dakat eskatzeik. Zirkuito politxe, organizazioa bai, herri guztize karreriaz golketa da oso politxe. Igoten Aloña epinin bat kostaxat, aizie bilen fuerte eta freskoa, baina ondo, guztua. Eta gisa esan da, etxian bere bentajia dako, ez? Zela joan da? Oso ondo, bildurren auken ze, jende askok esan ziten oso gorra zala eta gero atzo perfile behiratu nun pixka bat eta pentsau nun jo. Igual gehiagizkoa ingo zait, baina oso ondo, bildur pixka bat gestekon pasaude. Iotzen oso ondo, pentsatzen nun guandik gorragoa ingo zitzaitela. Oso ondo, guztua, bai.
Nik esate da hemen inguruko ibilbidei politenetako dauela lasterketa honek, oso ondo antolauta, eta pertsonalki ere disfruta egin dut, así que oso guztua. Bukaeria asfaltua sufridu, ja hori gorra itzen da, luze itzen da, ja. Bestela, kreste isoan da ondo gustora, disfrutau. Hori angoixan ez ebela giro hola aprobosa egiten egoteko. Piskal labana eta hola, baina bueno, ondo, gustora artean be. Bueno, ondo, goruzko, beruzko baino beto, ni ziklistian az, eta etorren az pixkatona, ze urteten zan. Hori, karrera mono hori pixka kentzeko, eta bueno, ondo fanda, goixa pasa, eta ondo. Lehenengo aldixa injozuna? Bai, lehenena. Eta oso politxa, jente mordua ikusten, eta oso ondo. Ondo, ja ina neukan baten, baina horien dela espaldi, eta berriro ikusi dut gogorra dela, oso gogorra dela. Baina gustokoa, ondo pasata. Hasia ondo egoten, baina gero gaiten kosta. Gau eta guztua. Bueno, Izaro Elorza, Oñatiko alkatia, gaur zeue baita hemen lasterkarixen artean zela joan da? Ba, ondo fanda, espero baino bastante hobeto, así que posi nau, bai. Lehenengo aldixa izan da? Lehenengo aldixa mendila zerketa bat iken nuela, osea que, bueno, esperientzia polita. Lakoa, ibilbidea eta zepetza usatzu, ze goixan bastante hotza izia. Bai, nahiko zeuen, baina egisa esan aurreko hastian be ineben rekorridua eta ondikan okerra, osea que gaur, bueno, bastante ondo. Lasterketia injozue, lasterketa berez gaina zeuen dako, ezta? Bai, justo Oñatiko karreria, eta parte gureko herriako zangari omenaldi xemuan, beha ondala esteperat monolito epinigo gotzan mendixan, eta bueno, handi paso ganean ilusinio politia eta gogotxo paso gara bertatik. Lasterketia bera zela joan da? Ba, lasterketia uste baino beto, egiz esan da lasei urten da, eta gero, aldapak beti egiten dira gorrak, baina egiz esan da uste baino beto eta azkenean gustora, beti gari goguan, eta Iñakik esan da moan goixen argazkitxu eta etorri gara, osea que posik. Ahí. Yo creo que sí, la termina con buena sensación, así que yo creo que para repetir. Así que el próximo año igual estoy aquí. Oso ondo gustora bai. Lehenengo alditxa esan eta enek itxan oso ondo zelako izango zen eta oso politxa, egure alditxa lagundu dabe bai eta posik. Bueno, pixkanaka alde baten da besten hasi die, gerozta normaltasun gehiago denontza baita, denok eskartzen dauna, eta bueno, hor arrori daukeunak, ja martxan gaudela. Bien, mejor que lo que pensaba. Como el otro día hice Iruandía, pues todavía quedaban ganas de... Oso guztuak izan da, bai. Esperientzia barrixa, eta polita, hirugarren aldiz olako karrera bat iken, antzuolan aurreko bisak, eta, etxian itea, etxeko karrera berezisa. Ondala urte eta pikuia punta guinala, eta, azkenean nahi duguna, egun polita izan da, eta oso pozik. Aurreko urtean pandemia ala eta ez dela ezin izan gehenin, eta aurten bai, orduan gogo horrekin, korrikala isak, antolakuntzakoa, herritarrak, daukagun gogua ia normalidadian azteko.